Sistema berria gizarte etxeetako jardueren zozketan izena emateko. Gasteizko udalak 30.000 plazatik gora eskaintzen ditu gizarte etxeetako eta udal instalazioetako jardueren programazioan. Aurten, zozketa sistema eraginkorragoa izango dugu estreinakoz, ahalik eta pertsona gehienek gutxienez plaza bat lor dezaten. Horrela, saiestu egin nahi dugu plaza asko esleitu gabe geratzea, eta plaza libreetan eskaini behar izatea. Ekitatiboagoa ere izango da. Pertsona guztiek aukera berberak izango dituzte eta ez da izen ematean azkarrena izatearen mende egongo. Zer aldatuko da? Orain, 20 jarduera aukera ditzakezu, lehentasunaren arabera. Irailaren 4 goizeko 11etan, zozketa egingo da eta zenbaki bat aterako da. Zenbaki horretatik abiatuta, sistema informatikoak ilara virtual bat sortuko du izena eman duten pertsona guztiekin. Zure txanda iristen denean, sistemak plaza bat esleituko dizu zure zerrendan libre dagoen lehen jardueran. Zure lehen aukeran plazarik ez badago, bigarrenera pasatuko da, eta horrela urrenez urren. Sistemak behar beste errepikatuko du prozesua eskainitako plaza guztiak banatu arte. Ohar garrantzitsua. 3 esleipen txanda automatikoren bidez banatuko dira plazak. Zozketaren edo lehenengo esleipenaren ondoren, ordaindu ez diren plazak automatikoki banatuko dira berriro, ilara virtualaren ordenari jarraituta. Horregatik, plazak 3 momentutan banatuko direnez, baliteke eskatutako plazetako bat edo batzuk lortzea. Sistema adimenduna da. Kontuan hartuko du adierazi zenuen lehentasun ordena beti zure aukerarik gogokoena ematen saiatzeko. Ez dizkizu esleituko ordutegi bera duten 2 jarduera, eta ez dizu plazarik emango jarduera bereko 2 taldetan. Plaza bat esleitzen zaizunean, posta elektronikoz edo SMS bidez jakinaraziko dizu. Webgunean ere kontsulta dezakezu, 010 zenbakira deituta, edo aurrez aurre zentroetan. Apuntatu data hauek. 2026ko uztailaren 10etik irailaren 3ra eman izena zozketan. 3 esleipen txanda automatiko. Irailaren 4an izango dira zozketa eta lehenengo esleipen txanda. Plaza lortuz gero, irailaren 7 arte ordaindu ahal izango duzu. Irailaren 8an izango da bigarren txanda. Irailaren 10 arte ordaindu ahal izango duzu. Irailaren 11an izango da 3. txanda. Irailaren 14 arte ordaindu ahal izango duzu. Zozketaren ondoren plaza librerik geratuz gero, irailaren 15ean argitaratuko dira. Irailaren 18an goizeko 8:30 aurrera izena eman ahal izango duzu, iritsitako urrenkeraren arabera. Zozketarik gabeko jarduerak. Zozketan parte hartu gabe izena eman dezakezun beste jarduera batzuk ere eskaintzen dira. Hala nola euskara ikastaroak, gela irekiak edo berritzerik gabeko kirol eta kultur jarduerak. Desgaitasuna duten pertsonentzako eta gazteentzako jarduerak ere eskaintzen dira. Bai eta bizan zentroetan, jabetze feministarako eskolan edo herritartasunerako eskola irekian garatutakoak ere, besteak beste. Plazak iritsitako urrenkeraren arabera beteko dira. Kontsultatu eskaintzen diren jarduerak eta nola eman izena vitoriagidoigasteiz.org/jarduerak gidoi gizarte etxeak helbidean. Guztiontzat hobeto. Ahora, para más.